Ukrainiatik 57 haur etorri dira Euskal Herrira, Txernobil elkartearen atxeden programarekin. Gabonak gerratik eta bertako egoera gordinetik urrun pasatzeko helburuarekin. Saxa, Bergarako Teresa Arantzibiaren etxera etorri da oporrak pasatzera. Saxa itzuli dalako gabonak hemen pasatzea, Bergaran gabona pasatzera. Eta zer modu zaude, Saxa? Oso ondo, bai. Pozik? Bai, pozik, bai. Eta zuek ere pentsatzen dut berdin. Bai, oso pozik, tortzen danean. Beti diferente izaten da, eta oso pozik, bai. Abenduak 19an iritsi zinen, Saxa, nola izan zen bidaia hori autobusez egin duzue eta 3 eguneko bidaia izan da, ez? Bai, 3 egun, bai. Bai. Eta luzea izango zen. Bai, luzea. Bakitzu zer frontera pasau artean eukitzen dabe hor euren kezka, ez da, Saxa? Bai, fronteran, bai. Polonian, ez, Katowicen. Esa zuentzat zer da, Saxa, hona etortzea? Bueno, ja familixako beste pertsona bat guritako da, ez? Orduan, beti olentzerokin, Saxa etortzen da. Orain, zer da egiten duzuena Gabonetan? Azkenen, batzu etortzen zeanen, pentsatzen dut etxekontzarako ere, egunak bereziago bilakatuko direla, ez? Eta beti nahiko duzuela baita ere, gehiago moitu, plan desberdinakin, eta Saxari etortzen bakoitzeko zati txiki desberdinak erakutsi, ez da? Bai, adibidez gaur atzaldian joan biadie, ez da ze hamburguesa ero ze jatera, ez dakin ora, baina bereziki bestelan, itxen duguna da, jakan egoten gagu asko, eta eski hau, patina hau, hango... Nadar, igeri, tenis, bai, da oso onan, Niri tenisa asko gustatzen zait. Kirola gustatzen zait? Bai, kirola. Holan, bai. Bai, lanetik itxen dau. Eta joan zan urtean, ja urten ez die joan, baina kantuak ikastolatik kantuak jote ziren, jantzitxa, eta ez dakit, bai. Bai, Gabonetako giroa, eta gero udan beste gauza batzu pentsatzen dut, ez da? Como en verano nos gusta ir... Udan familian mendira joatea atsegin dugu. Batzuetan txakurrarekin joaten gara, Gabonetan batez ere eskiatu, patinatu eta horrelakoak egin ditugu. Bai, sasoian arabera, ekintza desberdinak. Badira urte batzuk Saxa atxeden programarekin batera etortzen dela. Noiz hasi zinen etortzen, Saxa? Bai, akoratu za? 2017an, udan, eta, asuntua zen lehenko bakarrik udan etortzian. Baina, bastakita txikisa zala, komenta osuzkun, gustoko jakola, Gabonetako argixak eta ikustia, eta, horrekin ja loturia inginoan, eta etorri zan lehen urtean, 2017, 18-19, 20 esan etorri, hori da. 21an bai, eta 22an, geratu zen frontera, papel bat firma baritza ukalako eta buelta behin zeben, Poloniatik berriro bere etxera. Negar pila bat egin zela. Eta gero 23, akortu zen? Bai. Papel bat falta. Aitxan firmia falta zen eta aitxan gerran zeuan. Eta ze puntutan? Pues lo que pasa como cuando cae una bomba a la persona, si se cae muy cerca, pasaban en el cerebro. Nire aita gerran egon da, bomba bat gertu etortzen zaizunean burmuinean eragiten du. Horren ondorioz, sudurretik eta belarritik odola botatzen duzu. Nire aitari 4 bat aldiz gertatu zaio. Esaten denez, 5 edo 6 aldiz gertatzen bazaizu, hiltzeko aukera asko daude. Hori dela eta etxean egon da. Orain gizonak falta dira eta nire aita esperientzia duen gizon bat denez, berriz ere eraman nahi dute. Medikuan proba batzuk egitea ezinbestekoa da gerrara joan aurretik, eta gaur esango diote joan beharko duen ala ez. Bera bizidan tokira hasi ziren ja bibliorrizatekero soldauak esartzen. Orduan ja, bai, zerbait bazetorrela. Hori da, gerria antes de la guerra zaten du, gerria baino lehen hau. Apuntau zinuala, ez? Gainera, hasi zan ja entzuten, Gabonetan joan ziren de maniobras edo alako bat izen zan. Eta hasi ziren esaten, Rusiarrek zenbat tanke, zenbat ez dakizer, Ukanearrek zenbat, eta berak inventarixe bat egin zeban, ez? Eta ja hor, agobia hori izan pizka bat, urtarrilako eta nabil izaten, urte hartan. Pero itzuli zinenen, berriro ere Ukrainiara han gerrarekin topo egin zenuen, ez?
Bai, eta joan zanean gainera guk sarretu inginan, porque berak esate zozkun. Eta gerria azten bada eta guk esaten gintzen, baina zelan hasiko da gerra bat, hori ja ez da pasatzen, nik esaten notzen. Hori ja ez da pasatzen, baina bai, pasatzen da. Urte hauek nola eraman dituzue? Pues como nola joate ziten ikastolaran, online gauzak eta hori konta. Online. Da online, eta ezin da jun ikastolara, unas veces fuera, bai. Eta gerrak eztanda egin zuen momentu horretan, zure etxekoak ere etorri ziren Bergarara. Bai, ez? Esperientzia hori gero hemen desberdin biziko zenuen ere. Bai, berak gerria egun hortan 94an lexiko langetan abiarren zozkun, esaten, sartu bieziela bajo tierra esaten dena, eta ezek izela noiz konektauko zaban barriro gurekin. Eta asoziazioeteko esate zozkuen mezuak eta ez bidaltzeko por si acaso. Eta orduan, bueno, egun ginen, 2 hilabete izixa, ez jakin, bali. 2 hilabete izin izango, baina izixa. Bai, baina inkomunikauta. Inkomunikauta. Normalen bai mantentzen duzu, bai. eman hori eta... Bai, WhatsAppa, eta ja diarre zoztanean apirilak hasieran, minutu baten esan zoztan ondo gare, eta horra goiaz. Eta ez ginuan pentsau behin. Ba, klaro. Eta bere anai txikisak, Euskala 5 urte orduan, eta bere amak, Euskala 30 urte, gaztetxua dala bai. Eta, bueno, 3 etorri ziren, bai. Eta hemen bizinen, ikastolara jate ziren. Eta zuek hemen baita lasaiago, ez da, Saxa? Bizitzat, pozik eta etxeko mintzat lasaiago, hango era kontatzen zenun bezala gogorra da, eta azkenen ezkutun, ez? Bizi zinen den momentu horietan, iesiten eta ez jakintasun baten, ez? Bai, como estabais, no? Bajo tierra, Saxa, bai. Lur azpian eskutatzen ginen. Ukraniarrak gure herrira etorri baino egun bat lehenago lur azpitik tankeak entzuten genituen. Gurasoek aurrak lur azpian sartzen gintuzten guraso batekin batera. Bertan, tankean nola pasatzen ziren entzuten genuen. Gainera, errusiarrek horrelako eskutalekuak zabaltzen zituzten eta granada bat botatzen zuten. Hori pasatzen zenean, askok ez zuten eskutalekutatik irtetea lortzen. Guk giltzapean eduki gintuzten, ordu bete egon ginen arriskoa, baina dena ondo joan zen azkenean. Y nos frenaron con una llave y pasó 1 hora, estábamos nerviosos, pero bueno, bien. Pero luego todo bien. Saxa, zuretzat Martina nahi bat izango da, ezta? Bai, cuando nos pregunta la gente a ver si somos Jendeak ea anaiak garen galdetzen digunean, ezagutzen ez ditugun pertsonei baietz esaten diegu. Txikiak ginenean berdin jazten gintuen amak, eta oso gustuko genuen hori. Anaiak bezala gara, beti egoten gara batera eta denetik hitz egiten dugu. Bai, anaiak gara. Hablamos de todo y así, bai, somos como hermanos, bai. Eta Martin, zuk Saxa falta motatzen duzu bai. txera itzultzen danean? Bai, askotan, bera etortzen danean ona, ilusioak hau, berakin aldotela jolastu eta ez dagoenean aspertzen naiz. Eta niretzat, alai espezial bat da, Ukraniatik datorren. Saxa hona ekartzeko helburu bat, gure helburu bat hori izan, Zeme bakarra zelan ban, sensazioa ez, anai bat ze izango dan, anai bat eukitzia. Eta de paso, kanpoko anai bat ekartzen baginu, eta lagundu, ez dakit zan, ez dakit nola esan. Igual, hortikan ere hasi zineten parte hartzen atxeden programan, hori izan zen arrazoi nagusi esango zenuke. Bera hasi zen, klaro, ja 5 urtekin, bere gelakuek ja anaiak eta zeuzken, eta nik anai bat nahi dut. Gu ja, adin, 52 urtekin jokin eban nik, Martin, bueno. Eta beste ume bat ekartzea, pizka bat, ez dakit, ez neban balora orduan, ez ginuan, bueno, ez dakit. Aukera izan da, zeatik ez dugu ekartzen beste bat, eta, aukerak emotia beste pertsona bati, ez? Erderaz etxen dutza, hau uste du, igualan Ukranian euskeriakin, ulertzen da, ikastolen da euskaraz etxen dutza. Bai, nahi oso ulertu jaz ez da, Saxa. Lo único, baina, erderakin, igual, hotel baten, erokia bezala lana egin dezake. Bai, beste ate batzuk zabaltzen dizkiola, ez? Horretxik etxen dutza, erderaz, bai. Es que, como euskara da pixkat errezagoa, como ucraniano, Niretzako gaztelania apur bat errazagoa da. Euskaraz hitz batzuk esatea zailagoa egiten zait. Hitz guztiak ulertzen ditudan arren, hitz egitea kosta egiten zait. Ukranieran bezala, hitz zailagoak ditu euskarak. Lehenengo urtean gainera, bere hizkuntza ama, astu izako.
Sei urte zitulako Bai, hasieran. eta guri arraroa jakun, baina han asoziazioan esan zuzkuen, batzutan basatzen dela, ez? Bestuta sentidu izan danean eta, kosta etxe jakon, bere hizkuntzian, naizotzan bere amai erantzuntzia, bere hizkuntzan eta ez jakon etortzen. Agarratzen da. Eta nire garretxezaban, que no me sale. En cuanto a mí también, el primer año, el primer día... Oraindik gogoan dut etorri nintzen lehen eguna. Teresak nire amak ate guztietan gaztelerazko eta euskarazko hitzak jarri zituen. Sukaldean adibidez, hitz bera gazteleraz eta ukrainieraz idatzi zituen. Modu horretan, ni ikasten joan nintzen. Como comedor y en ucraniano. Eta hola zuen ikasten, poco a poco. Eta juguetiak, ukrainiano traduzio nitxuan, eta bintzat bere hizkuntza horretan eukitzia. Konexio berezi bat sortzen da baita, ez? Olako programen bitartez. Berezisa, guztiz, gainera, azkenian gero, eta programak berak dauka. Baina gero aparte, eguna etorri izana, eta hor behar zinuak pila bat lagun zozkune, hori eurokein zeben, hor kristolan egiten dute, konektatzen, gurekin harremanetan jartzen. Azkenen zuek esperientzia hau bizi duzue, badakizu ez zer dan, zemezu zabalduko zenuten. Azkenean, nola labur bilduko zenukete? Aukerak emotia beste pertsona bati, hizkuntza bat gurekin egotia, hizkuntza bat ezagutzia, osasun aldetik beste modu baten bizizatia, beste kultura bat dauala, beste bizitzeko modu bat dauala, horrek ez dakit, niri horrek pentsatzia hori behitzat baten lortzen badugu, berak gero hori eukiko da berandako eta zabalduko da bela munduan, ez? Nik, bere mundu txikixan, baina hor zabalduko da bela. Eta merezi da bela pena, netako behintzat, bai. Eta Saša, zuk zemezu zabalduko zenuke? Zer esango zenioke? Familias, imaginate. Lehenengo urtetan, aurrak zailak izan daitezke ni izan nintzen moduan. Gero hori pasa eta gero ondo gongo gara. Como yo, como era los primeros años difícil, pero luego se pasaría y luego estaríamos bien. Sí. Ay.